garatu dugun proiektua, denboraldi guzti honetan, ikusi ditugu alde batetik gure gorputza lantzeko eta gero eta aberatsagoa izateko zelako erramintak erabili ditzazkegun eta gero bestalde konposizio aldera edo sorkuntza alderari begira ze gauza hartu ditzazkegun kontuan. Gure gorputzak, ideak, espazioa eta zelan hauek guztiak haien artean harremanetan dauden denboran, beraz, erritmoan, eta hori pixka bat. Bueno, al final el proyecto en lo que hemos estado trabajando ha sido un poquito quitar la imagen de todo este lenguaje pictórico y a través de él intentar comunicar diferentes emociones y bueno, darnos cuenta de que haya 1000 interpretaciones posibles, ¿no? Nire getxoarteko proposamenean, nire lan plastikoa lantzeko modua transmititu nahi izan diet ikasleei. Lehenengo saio hau izan da obserbazio saio bat, buztinarekin teksturak hartu dituzte harrietan. Bigarren saioan, zeramika tailer bat egin dugu Ezerrotako institutuan, klasean. Hirugarren saioan, grabatuzko tailer bat egin dugu Antzezaleak kolektiboan, Algortan. Ekarri zen kolasaren ideia. Kolasa azkenean oso tresna ona dela gauza desberdinak nahasteko eta azkenean zerbait berria eraikin haiekin. Nire proiektua deitzen da La cara B, más allá de la imagen. Niretzat garrantzitsuena izan zen nire prozedura erakutsi. Niretzat oso garrantzitsua da isiltasuna eta nire barruko pentsamenduari begiratzea. Garrantzitsua izan da bai adierazi haiei nola prozesua da merezi duena. Eta ez arte finala, edo obra amaituta. Beraientzako plastika ja arnasgune bat, ez? Gero ja kanpotik norbait etortzen bada eta gauza berriak irakasten badizkigu niri bai, arnasgune hori handitu egiten da, ez? Oso garrantzitsua da, haiek beste bidetik joateko eta beste gauzak lantzeko. Izan da azkenean gauza ezberdin bat, ez dugula egiten beti berdina. Eta ez dakit izan da divertigarria eta ustetu ditugu momentu honak. Ikasten ditugu gauza asko, ez dakit beste irakasle bat, no segon da guai. Gustatzen zait beraiek ikustea zelan dauden beste artista mota batzuk bai, ez? Azkenean lehenengo egunean etorri zenean Pablo, hasi ginen ikusten bere Instagram, zelako lanak egiten duen berak, hauek azkenean daukate egiten bazu marrazketa teknikoa, ingenieros, dakizer. Eta orduan ikustea daudela gauza gehiago, ez? Arte aldetik daudela pila bat gauza. Nire ustez representatzen dute gure etapa. Zeren eta adolescentzia da gauza asko metiaz leku batean. Zeren eta leku batean egon zara pizka bat triste eta segundo bat eta gero, ondo. Se han dado cuenta de que, claro, pueden salir y pueden contarlo de una manera muy alternativa y no hay error. O sea, tus emociones tú las interpretas como te da la gana y el de al lado de la manera que le dé la gana y las dos pueden estar bien. Entonces es muy bonito eso. Guretzat izan dugun esperientzia Ebarekin oso positiboa izan da arrazoi ezberdinengatik. Alde batekin, artista batekin kontaktuan jartzea, haientzat ez da ohikoa. Niretzat, azken bolada honetan ere ez. Eta partekatu dugu, ezagutu dugu bere prozesu artistikoa, haiek ere hori esperimentatzeko aukera izan dute, eta nik usten dut oso positiboa izan dela eta asko disfrutatu dutela bai haiek eta bai nik ere. Uste dut ikasleak asko ikasi dutela hezkuntza arlotik ateratzen, ideia berriak lantzen eta artea ikusteko beste modu bat dagoela. Ideia berriekin eta ikuspuntu desberdinekin. Nire ustez oso ondo egon dela, Azkorrira joatera eta ondo hartzan egotea eta gero tailer batera joatea esperientzia oso txuloa da eta bai, niri asko gustatu zaizkit. Oinarrizko gauza bate daramatela eta da nondik lan egin dugun. Gauza zehatz batera ez dela heldu behar, saiatu gara hortan lan egiten, ez dagoela ondo, ez dagoela txarto, bidea dastatzea dela gure grina,
eta saiakeran lantzen dugula. Momentuan presente egotea, presentzia, espazioarekiko, lagunekiko eta taldearekiko harremana eta entzumena. Hori espero dut haietan gelditu izana behintzat. Ni oso eskertuta sentitzen naz, izateagatik aukera hori ikusi ahal izateko pertsona bat horretaz enfokatzen dena eta ere bai dantzaren munduan pizka bat enfokatzea. Hemen egin dugu asko interpretazioa edo musika ere bai, baina dantza zain beste. Eta ere bai gorputzarekin konektatzea eta mugitzea eta ere bai pizka bat zure burua ezagutzea atal horretan. Ere bai oso kuriosoa da eta izatea aukera hori oso ondo da. Gehien gustatu zaidana da denok lotzarik gabe edo jartzen ginenean mugitzen espaziotik eta gauza ezberdinak egiten eta ez dagoela prejuiziotik eta. Kanpoko pertsona bat etortzea oso onuragarria da taldearentzat. Beraiek daude horretarako ikasten eta ikustea beste pertsona bat kanpotik ja profesionala dena eta nola bere bidea egin duen eta ze ekarpen egin alduen dion ikaslegoari eta arte munduan ekarpen egin dizaioken, uste dut ikaslegoarentzako oso positiboa dela. Proposamen horiek bai garrantzitsuak dela, alde batetik dago beren helburuak, hezkuntza araututa, baina gero dago bere beharrak, baina umeen beharrak. Eta horiek ez daude hezkuntzaren barruan. Eta horretarako artea oso baliogarria dela. Arteren bitartez aldugu komunikatu edozein gauzak, bai gure barnerako gauzak, eta bai guk ikusten duguna gure alboan. Eta da tresna oso potente, nire ustez, eta askoz gehiago erabili behar dela. Gustatzen zaidana egiten duen la Marta, gustatzen zait nola margosten duen. Ikasleak oso gustora egon dira eta lasai giroa nabaritu da gelan, sormena sortu da, oso aberasgarria izan da bai. Getxo artetik honelako proiektuak egitea oso aberasgarria da guretzako. Orduan, datorren urtean egiten bada, guk parte hartuko dugu, fijo. Guretzat ez da oso erraza gauza hauek antolatzea, beraz udaletxetik laguntzen gaituztenean, pilo bat eskertu egiten da.